Euskaraldiaren azken eguna dugu gaur, eta ezin aldi hau amaitu, udalean parte hartu duzuen kide guztiei udalaren izenean eskerrak eman barik. 15 egunez aritzeko konpromiso hartu genuen udalean, euskara gehiago, jende gehiagorekin eta egoera gehiagotan egiteko asmoz. Euskaraldia tresna berritzailea da, lankidetzan oinarritua, herritarren hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabileran urrats bat aurrera egiteko, geure hizkuntza egoeran berdintasun orekatuagoa lantzeko. Euskaraldiaren lelo eta helburu horiek bat egiten duten gobernu taldeak ezarriak dituen helburu estrategikoekin. Udalaren hizkuntza politika indartu eta sakontzeko aukera paregabea eman aldigu. Eta gobernu taldeak aukera horri erantzun nahi dio euskararen aldeko mugimendu sozial horren arrakastarako bere aletxoa jartzen. Udalean euskararen erabilera berdintzeko edo normalizatzeko beharrezko dugu alde guztiek egitea ekarpenak. Herritar euskaldunek jakin behar dute udala gauza dela zerbitzuak euskaraz emateko. Udal ordezkariek konpromisoa zintzoa eduki behar dute euskara normalizatzeko eta hala agertu behar dute jendaurrean. Eta langileek, bestalde, erakundeak horri buruz ezarritako lan dinamikaren arabera jokatu behar dute. Euskararen normalizazioan bide luzea egin du udalak. Orain arte onartutako erabilera planak hainbat izan dira eta horien ardura ia osoa euskara zerbitzuan geratu da. Berak diseinatu ohi ditu planak, berak jarri martxan egin beharrekoak, berak ebaluatu izan du egindakoa. Gobernu talde honen ustez, hizkuntza politika zeharkakotasunez, modu transversalean kudeatu beharko litzateke, udal osoaren bidez. Udal agintari, zinegotzi, sail arduradun eta langile guztiek barneratu beharko lukete hizkuntzaren normalizazioa ere euren gauza dela. Izan ere, euskara zerbitzutik harago, beste zerbitzuetan hartzen diren erabakiek eragin handia dute hizkuntzaren normalizazioan. Esan dezagun argi eta garbi, erabilera plana ez da euskara zerbitzuarena, baizik udal osoarena. Hemendik aurrera, abian jarri nahi dugun kudeak eta berriak, arduradun politikoen konpromisoaz gain, sail arduradunen inplikazio zuzena eta langileen parte hartze aktiboa eskatuko luke. Hori abian jartze aldera, erabilera plana erakundearen lanera berri baten bidez kudeatu nahi dugu. Gidari lana euskara saileko zinegotzi eta normalizatzaileari egokituko zaie, baina hemendik aurrerako euskara plana aurrera eroateko, helburu eta lan partekatuak planteatzen hasiko gara. Horretarako elkarlan zabala bilatu nahi dugu. Euskal gizartea gero eta elebidunagoa da, eta gizartearen zerbitzupean dagoen udalak lehena izan behar du errealitate horretara egokitzen. Egin dezagun elkarrekin gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan udalak antolatutako ekintza guztietan. Herritarrentzako ikastaroak antolatzerakoan, idazten ditugun emailetan, telefonoz ari garenean, kontratazio pleguak prestatzen ditugunean, beste administrazio batzuekin ditugun harremanetan,